Tailerra norberaren hizkuntza portaerak hausnartzeko eta nola jokatzen duen egunerokoan hausnartzetik hasten den tailerra da. Abia puntua da norberak egunerokoan ze egoera dituen, ze harreman dituen, eta harreman horietan nola jokatzen duen hizkuntzari dagokionez, ez? Eta jokaera horretan zenbatetan ikusten duen bere burua, berak nahiko ez lukeen bezala hitz egiten. Hizkuntza hautuari dagokionez, ezta? Behin egoera horiek ondo detektatu eta ondo atzemandakoan, saiatzen garena da, horren atzean zer dagoen. Zein da aldaketa hori gertatzeko arrazoi nagusia. Eta ohartzen geha, batzutan ez dagoela pisuzko arrazoirik, dagoela ikasitako inertzia bat, eta orduan horri buelta ematen saiatzen geha tailerrean zehar. Hor, pisuzko arrazoirik ez baldin badago, gu lehenitzetik euskeraz manejatzen has gaitezke edozein egoeretan eta edozein lekutan. Orduan, ideia hori transmititzen saiatzen gara tailer hauetan. Beti ere, egoera horiek asertibitatearen ikuspuntutik landuta. Horretarako behar da ahalduntze prozesu bat, eta bide horretan asertibitateak pista asko ematen dizkigu, eta baliagarria da, parean daukagun pertsona hori geure ganatzeko, eta geurekin bat egin dezan. Geure historiangatik, gure arrazoi anitzengatik, gure jokaera bizkat desitxuratua daukagu, hizkuntza portaera desitxuratua daukagu, eta orduan alde hortatik egoera gutxiagotu batean bizi den edozein kolektibo bezala, euskal hiztunok ere askotan sentitzen geha beste baino gutxiago bagina bezala, eskubiderik izango ez bagendu bezala, eta orduan hor komeni da mailan kolpe bat jo, eta ez, ni ere banaiz beste edozein bezain beste, eta banaiz nor, ezta? Eta, hor, ideia horren bueltan, garatu, sakondu, hitz egin, eta, gero burua jantzi ere, aldi berean, egiten dugu tailerretan, ez? Dakigunez horrelakoetan, berotan, berehala dator, ez? Aldatzeko gogo, grina bat. Horrelakoetan gertatzen da modua, denbora neustea da, kostatzen dena gehiena, ez? Baina lehenbiziko bulkadan, nik esango nuke baietz lortzen dela, aldaketa bat eragitea. Gu izango gara desorekan denbora askoan eta urte askoan oraindik biziko garenak euskal hiztunok. Eta hori urte askotan oraindik ez da aldatuko, beraz geuk berrindartu behar dugu, zerbait berrindartzeko sistema bat behar dugu, bide horretan irauteko eta inoiz etxipenera ez jotzeko, ez? Baina gero behar dira, inguruko erakundeen, taldeen, herritarren, instituzioen, danen lan amankomun bat behar da, norabide berean, ezta? Nik uste dut horrela bakarrik aurrera egingo dugula. Hau azken batean da, nahi personal batetik, euskaraz bizi nahi batetik, nahi kolektibo batera eraman, eta hor etengabeko indarberritze, sinergia, ondo pasatze, horren bila jardun izangoa. Bai batzutan literatura bidez, beste batzutan antzerki bidez, edo beste batzutan kirola ere igual behar da, hizkuntzarekin atxikitzeko, ez? Edozein atxikitze modu beharko dugu, euskeraz aurrera bizi nahi badu. Nola bihurtuko dugu euskara denon hautan ibiltzea gure eguneroko harreman hauetan, bai? Niko hendik euskaraldiaren izen emate garai hontan jendea nahiko, nola esango nuke, kokilduta bezala sumatzen dut, kontuz, erderaz datorkizun baten aurrean euskaraz egin dezakezu, elkarrizketa elebidun bat mantendu dezakezu zuk euskaraz eta beste gaztelaniaz ulertzen badu. Horrelako gauza hauek hendik oso gutxi barneratuta dauzkagu. Eta, horiek barneratzeko pedagogia asko beharko da. Azken batian, zein da? Nik zein nahi dut, nola bizi nahi dut, eta bizi nahi duan hortan
nire aletxoa da, aldu da abintzat egitea. Eta hortik, bada, euskaraz bizitzen saiatu, zuk ahal duzun espazio guztietan.